Hola, Elena Aguren, Eneritz Beloki eta Ester Iturriagatxebarria gara eta Aretxabaletako institutuan gaude. Gaurko bideoan erakutsi nahi dotzugu nola egin ohe okupatu bat. Eskua garbitu eta eskularrua jantzi. Materiala prestatu, gelara eraman. Pazienteari prozedura azaldu eta laguntza eskatu. Kurtina itxi pazientearen intimitatea zaintzeko. Pazienteak onartzen badu, burkoa kendu. Goiko izararekin pazientea utzi manta eta koltza kenduz. Garbi badaude abaniko erantolestu, bestela lentzeriarako orgara eraman. Pazientea dekubito lateralean jarri, babes neurriak hartu eta azpiko izara, zurgatzailea eta entremetida biribilkatu. Elementu berdinak garbia jar. Mitrak egin, beste dekubitoan aurreko pasuak errepikatu. Zikina lentzeria orgara eraman. Goiko izara aldatu eta zikina lentzeria orgara eraman. Manta eta koltza jarri. Enbozua eta mitrak egin. Burkoari funda aldatu eta pazienteari burkoa jarri. Dena jaso, pazientea eroso utzi eta gurtu. Materiala dagokion tokira eraman, eskularroa kendu eta eskua garbitu. Laburbilduz, hauek dira pausuak. Eskua garbitu eta eskularroa jarri. Materiala, prozedura azaldu, intimitatea zaindu, manta eta koltza kendu, azpiko izara, zurgatzailea eta entremetida aldatu goiko izara, ohea bukatu, dena jaso eta gurtu. Eskularroa kendu eta eskua garbitu.